Kaixo, gaur nire azkenaldiko kutxunari buruz hitz egin nahi dizuet. Ke koño está pasando deitzen da eta Netflixen ikus dezakezuen dokumental bada. Tituloak iradokitzen duen moduan feminismoaren inguruko dokumental bada eta bertan emakume ezberdinen elkarrizketak ikus ditzazkegu eta naiz eta modu entretenigarri edo arin batean egina, gai oso potenteak jartzen dira mai gainean. Ondorio bezala zer esan dezaket, ba 21. Mendea naiz eta hasiberria den emakumearen mendea izango dela, emakumearen errevoluzioa, irautza, tsunami baten moduan gatozela, olatu geldiezin bat, eta etorkizuna feminista izango da, edo ez da izango. Esa no soy yo.